Eta bereziki, Elgoibarko musika eskola dutzen duten nahi. Eta baso biziako taldekoei ere, pixka bat alegin hori egitearen, eta zui guzti etortzen garen. Eta bi izari nola ez, bere gabe ezer ikasi eta ikusi. Orduan batetik hasiera batean Leire Paz hitz egingo du, biologoa, ekologen aditzen dena, eta bestetik Zuleika, Diputazioeko Engaritza Babestuaren arduraduna, biologoa bai. Eta pentsatu dugu hasiera ematea Leirerekin. Ordu erdi kalkulatzen dugu azalpena emateko, eta gero ordu laurden bat edo, norbaitek galderak egin nahi baditu, eta gero gaur pixka bat komentatu nahi nuen, gaur justo Berrian, Egunkarian atera dela, bi orrialde atera dira, justo baita ere landare zuri inbaditzaileen inguruan, landarea bakarrik, eta inbaditzaileen inguruan bai flora eta faunarena, eta Arturo Erosegik Unibertsitateko irakasle katedradunak egin du balorazio bat, pixka bat, txosten batena, 5 hitz segidan inglesez daukana, eta naizena saiatu hemen esaten. Eta, hor nolaz baita esaten du edo baieztatzen du, gutxi gora dela denogak eguna, gure kasuan landare inbaditzailea, baina bestelako faunak ere, ze arazoak sortzen dituen, hainbat arlotan, bai ekonomikoa, bai bioaniztasunean, bai osasunean, eta baita ere dedikatuan, ez badiogu nolabaiteko markajea eta protokolo batzuk martxan jartzen hori kontrolatzeko. Orduan, hemen dauzkagu bi adituak eta beraiek hitz egingo dute. Arratsaldeon. Eskerrik asko ostiral batean, arratsalde batean etortzea. Nik hitz egingo dizuet gure inguruko Ibarbasoetan zenolako landare inbaditzaile aurkitu ditzakegun. Eta izango da sarrera, nahiko orokorra, batzuentzat izango da aspertuko zarete, erra da, beste batzuek espero dut ikasiko duzuela. Orduan hasteko... Gure inguruko ibarbasoetan, ibarbasoak dira baso mota bat, ibai eta erreken tertzetan eta inguruan hazten direnak. Eta orduan behar dituzte baldintza zehatz batzuk, zertasuna lurrean, eta gero ere bai, eta orduan. Baso mota horietan hazten diren espezie batzuk hor bakarrik aurkitu ditzakegunak, eta gero beste batzuk ere bai, beste toki batzuetan ere aurkitu daitezkeena. Eta orduan, orain jarriko dizkizuet irudi batzuk, hemen bertako ibar baso horietan ditzakegun espezie nagusienak. Eta horrela egin du asmatzeko moduan jartzeko, orduan seguro badakizuela hau zein den. Bota. Hori da, altza. Eta altza nagusi den baso hauetan, deitzen diogu altzadia. Beste hau ibarbasoetan agertzen da, baina beste batzuetan ere bai. Hau da, izarra. Hau saatxa, bakartu, erantzakun zait, zuzuri utzi baino deno. Zehazki hau da sari satrozinerea, baina beste batzen, salba, eta espeziez bereinak ezagu, saatxak, eta horiek nagusi direnena, basetzen diogu sazte. Beste hau, ezagutzen zuet, zoitza handi bat, eskotan latatzen dana, makala da, bai, argazkikoako pulus-libra, pulus-alba ere badago, baina horiek gehienetan mediterranear Zubiateko ibai eta erreketan agertzen dira. Hemen ere badauzkagu, baina darratutako. Gero beste hau, ezagutzen dugu, zuaixka, urritza, hau ibarbasoetan, ibarbasoetatik kanpo, ere bai aurkitu dezakegu. Beste hau, hauekin, txusa.
basoekin Zuandorran. Garagardo zaleek ezagutzen dut buloa. Bai, basoetan dauzkagu, ibarbasoetan, beste basoetan bezala, dauzkagu estrato edo estai ezberdinak, ez? Orduan, izena ematen diete zuhaitzek, zuhaitz nagusien forma uniena zutelako, eta guztirik, baina gero dauzkagu zuhaixkak, lianak, eta belarkarak ere bai, adibidez hau, bueno, ezakit izena etorrek seguro baiet. Karezpendula. Karezpendula, horixe. Eta, bueno, belarkar pila bat dago, asko olako tokietan zoru ezea behar dutenetan eta guztia hartzen direnak, beste batzu nitrofiloagoak, beste batzu tokietan ere aurkitzen dagoenak. Eta gero, ibai eta erreka ertzetan iratze diversitate oso handia dago, gorotibak ere bai, eta zehazki hau da babestuta dagoen espezie bat, guik bat dira, iratze oso handi bat, baina, bueno, ez da toki oso zehaztan agertzen da. Bale, orduan, ibarbasoak, ibai eta erreketan eta bizi diren baso hauek eskaintzen dizkigute zerbitzu ekosistemikoak, ez? Onura batzuk eskaintzen dizkigute. Orduan, honi buruz hitz egiten dugunean bereizten dira hiru motan. Ikusten dut mugitu zaizkidala hor gauzak, alde batetik dauzkagu hornidura zerbitzuak, eta horren barruan aipatzen dira elikadura, adibidez intxusaren frutsutxoak, burritzarenak, daitezke perretxikoak eta jaso daitezke, ibarbasoetatik, beste basoetatik bezala, segurra, horrelako gauzak. Gero daude zerbitzu kulturalak eta kultural horien barruan sartzen dira aisialdia, ibilaldiak egin daitezke, ibarbasoetatik, eta gero esaten zaie, ditzen zaie espiritualak edo religiosoak, eta hor ja sartzen dira sinismenak eta gauzak, eta nik jarri dut hau, kamarire irudi hau, gure ibai eta erreketan gure mitologiak badazkalako pertsona hauek ez, labiak. Eta, gero, ezkagu beste zerbitzuak, erregulaziozkoak, horiek dira, ez dut esango garrantzitsuenak, baina askotan pasa egiten zaizkigunak eta garrantzio oso handia dutenak. Eta orduan hauen artean, aipatu dezakegu uraren kalitatearena, kanpoko ibarbasoen ibarbasoak inguratzen duten eremuetatik errekara pasa daitezkeen kutsagaiak, ibarbasoek filtratu egiten dituzte, eta gero bestetik karbonoa baitzen dute, orain klima aldaketaren kontunekin askotan baitzen dugu gai hau, zuhaitzek, zuhaixkek eta karek ere, sustraietan, fotosinteziaren bitartez karbonoa finkatzen dute. Higaduraren aurkako neurria ere badira. Horri ikusten da, ibai ertze horretan ez dagoela zuhaitzarik, eta hor gulte batekin, jasa bortitz batek egin izan da, sartza eraman, zerua eraman. Eta aldiz hor baso osasuntsu bat egongo balitz, sustraiek zoru hori mantenduko dut. Eta gero hor agertzen da, jarri dut errule bat, polinizazioan ere,
zerbitzua eskaintzen dugulako, polinizatzaileak ibar basoetan bizi diren espezietatik babesa, jana eta lortzen dute, eta gero hortikan kanpora nekazaritzan eta egin dezakete papera. Hemen animali hau ezagutuko duzue, seguruna. Hau bisoi europarra da, oso amatxatuta dago egugaztun bat, eta hau bizi da erreka bazterretan. Pabila, eta orduan animalientzako zerbitzu hauetako bat da, babesa eta ematen direla ez espezie hori bakarrik, anfibio, odoratu hau da, sorginorraz, eta horiek sustraietan, ibar basoen sustraietan, larba fasea egiten dute, eta hainbat espezientzako babesa eta elikadura gunea dira. Gero bestalde batetik ere, korridore ekologiko moduan funtzionatzen dute, horrelako paisaietan animaliak nahi zurtarrak edo horrekoak izan, hemendikan ibiltzen dira joan etorriak egiten. Gero, irudikatu nahi izan dut, emarian kontrolan ere, ibar basoek baten garrantzitsua daukatela, eta goldeak datu zenean egiten dutena izatera, golde lautadaren bitartez eta landaketak resistentziaren bitartez, mote ditu, egiten dute pixkat, fluxu hori ez darila dena batera pasa kanal bat izango balitz ezara ibaian. Gero eskematxo horretan, irudikatu nahi izan ditut mikroklimak ere klimaren horrean egiten dute, baina sortzen dute habitat horretan bertan, klima bat, eta sugeru bat, eta guzti, horrek zuten kontrolean ere eragina daukana. Goiko irudi horretan agertzen dira nekazaritza lurrak, baina bat ingeniatu ezakegu eukalipto saiak horrelako zerbait, eta orduan horietan zute bat sortuko balitz, pasako litzateke oso azkar, baina ibar baso osasuntsu batekin topo eginez gero, oso horria azteko ez dira inflamabilidad edo ez da bera, eta gero ezetasunak eta topografiak berak ere egiten du esuak geldiaraztea. Eta gero bestetik plan kontrolan ere, ekortzen dute etxekujaleak eta bertan bizi dira, edo bertatik ibiltzen dira, ibar basoetatik, eta orduan inguruetako tokietan sortu daitezke itzurriak kontrolpean mantentzen laguntzen dute. Orduan, klaro, guzti hori ala posible izateko, hau da, ibar basoek zerbitzu guzti horiek eskaintzeko, onura guzti horiek emateko, egon behar dute kontserbazio egoera on batean. Orduan, zer da, nola lortzen da kontserbazio egoera, gehien bat, bi aldagai hori begiratzen azalera eta egitura eta funtzionaltasuna. Orduan, azalerari dagokionean, kontuan hartu behar dugu, ibar basoak, otuta gaude ikustera ibaia, eta ertan nola zuaitz batzuk azten direnak eta kitxo, baina berez, ibar basoen zabalera ibilguaren topologiarekin edo lotuta dago, ez? Ordu, goiburuetako erreketan, horiek izaten dira, bailerak izaten dira oso estuak eta ibilguak nahiko zuzenak, eta orduan hor ez dira, eman daitekeen ibar basoa osastua da.
pixkat berago junda erdiko tarteetan, hor ja hasten da uholde baiera pixka bat zabaltzen, eta ibai hasten da ese batzuk egiten eta orduan hor esaten da, segun eta tokia nola den, geografia eta guzti hori, baina eduki beharko lituzkela 25 metrotik gorako zabalera. Eta gero ja azkeneko zatian, ja bokaletik gertu estuariotik gerturatzen denean, hor ja sedimentazioa, ligadura baino altzuagoa izaten hasten da eta guztirik, eta hasten dira ja meandroak sortzen, eta uholde lautada ja zabala izaten da, definitua goten da, eta hor ja, berriz ere geografiaren arabera, tokiaren arabera, baina orokorrean 50 metroko zabalera eduki beharko lukete ibar basoek. Eta, klaro, zer gertatzen da, baiara hauetan, hau daukagula. Gure baiarak ez dira oso zabalak, eta nola gure orografia oso malkartsua den, hirigintza eta horrelako lurzoraren erabilera guztiak kontzentratu dira justu baiaretan, eta orduan kendu zaie azalera kendu zaie ibar basoi. Ezagutzen duzuela. Eta eraginen artean, kontserbazio egoeraren eragin negatiboa sortzen duten faktoren artean, dauzkagu hirigintza, nekazaritzak ere okupatzen ditu lautada hauek eta horiek azaleran koloreak ere aldatu zegorriz jarri dutola negatiboa zena eskatzen gehiago duteko. Alde batetik azaleran eragiten du, hirigintzak eta gauza horiek, eta gero bestetik dauzkagu bestelako presioak edo inpaktuak, eta horiek eragiten dute gehien bat, azaleran igual, baina gehien bat, baso horren egituran, hau da, dibertsitatean, ze espezie mozatu ditu, gauzirik, eta funtzionalitatean, funtzionaltasun ekologikoan. Eta orduan horien artean, aurkitu izango zaborra, ibaiak ekartzen dituenak eta geratzen direla hor ertzetan, landaretan, eta gero bestetik espezie inbaditzaileak, allochtono inbaditzaileak. Eta, orain beste irudi batzuk jarriko dizkizuet, leheno egin dudan moduan, baina kasu honetan inbaditzaileak edo allochtono. Orduan, zer dira espezie inbaditzaileak? Badira espezie allochtonoak, hau da, autoktonoen kontrakoa, berez, hemen, aurkituko ez dituztenak. Eta nola iritsi dira hona, askotan landaren kasuan, lore zaintzak ekarrita, edo haziak etorri dira belartxar bezala beste gauza batzuekin, eta gero, inbaditzaileen kasuan, badaude mailak. Hau da, badaude espezie agresiboagoak beste batzuk baino. Orduan, horren jarriko dizkizuedan irudi horietan, horiek ordenatu ditut inbaditzaileetasun mailaren arabera hasiko naiz. Bajuenetik eta joko naiz agresiboetara. Eta hor, basiko gara honekin, hau segur ezagutzen duzuela, hau da bambua. Eta orduan honek dauka kategoria C bat. Hemen jarri dizkiot ABC, B bat, B, C bat, bereizten dira, hori Jobek 2008 urtean aterazun liburu bat erkidegoko landare allochtono inbaditzaileena, izena zehazki nola den, eta hor agertzen dira
espezie gehienak, eta gainera zehazten du ze maila daukaten. Eta ordu kasu honetan A mailakoak dira eraldatzaileak, eraldatzaileak, kalte handiena egiten dutenak, gero datoz B kategoria eman dietenak, eta horiek konsideratzen dira inbaditzaileak, aloktonoak, baina naturalizatu direnak, horrela esaten dute, eta baina ez dute habitata edo ekosistema hainbeste eraldatzeko baitasunik. Hori diote buruen zientzialari. Eta gero daude ze mailan sartu dituzten horiek, eta ze maila horretan dira aloktonoak, hau da, kanpotik etorritakoak, naturalizatu direnak, baina ez dira inbaditzaile konsideratzen. Eta beren kabuz naturalizatu izan diren, aditu hauek ez dituzte inbaditzaileak jotzen, baina, bueno. Orduan, lehenengoa, bambua. Gure ibaietan erreketan, batzen dugu landare hau. Erabilera asko eman izan zaizkio baserritarrak eta guzti hori. Bestetik, hau ezakit ikusiko zenuten, kasitarezen, hau da impatiens bat, osko eta baina ibaiertza batzu dauzkaude josika. Eta nagoia kategoria baitzen. Hau, oso ezaguna. Hau platanoa da. Barantzatan eta horrelakoetan jarri izan da, gero gutxiago ikusten dira, baina gero ibaiertzatan ateratzen da, bere kabuz, eta beste bat. Barantzat dauka, baina zaila da. Hau da, kainabera. Eta bambua, beste gauza bat da. Barantzak eta aztertena oso dituzte. Eta hau ere, ikusteko desente. Beste hau oso da. Hau, lore zaintzatik datorrena da. Hau da, krokosmia. Kosmia krokosmia. Honek dauzka zirkulatxo moduko batzuk, eta entzeituelako rosario batzuk, eta sakabanetzen da errekabazterretatik pila bat, claro. Datorrenean jasa edo, baramaten du, eta lurra eramaten baldin badu, lurrarekin batera triploietako batzuk, eta sakabanetzen da, eta beste hau, zuaitza, oso landatu izterrak arkazia. Ibar basoetan pila bat arkazia. Bestelako basoetan ere bain, baina gure basoetan oso. Beste hau. Hau ez bain ezaguna, baina Deba baiaran badago. Gero eta gehiago gainera. Hau da, intxaurrondo txinatarra. Eta da zuaitz oso handi bat, eta ostoek gogoratzen dute intxaurrondoaren atza daukate, baina gero dazka azioiek, astigarran atzekoak, goizgarran asekoak, eta Deba baiaran badago. Eta hoia dago, esaia gaude arrisku handieneko kategorian. Beste hau orain hasiko da loratzen, eta oso erraz detektatzen da. Altuera handia hartzen du, hau da frantses patata edo topinambua. Jangarria da, nik ez dut probatu, baina egun ematen igual, ikusitain beste daukagula. Hau ezagutuko duzue, edo botatzeitu azipila eta azioietatik asko.
zuaitxka uste dut ditzen daitela. Eta azkena beste hau da falopia edo renupia japonika. Eta hau kategoria dago. Eta hau dago Deba ibaian pila bat. Eta orain kontatuko dizuet, inguruan ezakiten beraz nola nabilen, baina ondo, ez? Soberan, oso gutxi. Ez kontuara 2020-2021 artean egin genuela espezie honen kartografia Kantauri isurialdeko ibaietarreka guztietan. Hor, irudi horretan urdinez agertzen diren erreka guztiak oinez egin genituen betik angora hasita detektatzeko eta kartografiatzeko. Eta hori izan zen aurkitu genuna. Orduan ikusten duzue, Gipuzkoan oso eratuta dagoela. Eta zehazki ikusten zuen Deba ibaiara, nola dagoen dena gorriz, hori aurrela pasada. Eta, jakin dezazuen, azalera handiena Deba ibaiara hartzen du. Eta dentsitate altuenak, altuena horian detektatu zen, Usuri inguruan, baina hurrengo tartea oso gertutik Elgoibartik Mendarorako tartea. Orain horretan dago. Eta orduan gauzak, eta kontua da, 2003an egin zen beste kartografia bat, Falopiaren kartografia bat, baina bakarrik Ibaizabal eta Oria baiaretan. Orduan, konparatu ahal izan genuen, alderatu ahal izan genuen, ia 20 urte hauetan, 17 urte hauetan nola izan den bilakaera. Jakinda, tarte batzuetan ez dela ezer egin, eta orduan bere horretan eta aldiz beste tarte batzuetan, Gipuzkoan esaterako kontrola izan dela urtero eta kanpaina ezberdinetan, ez? Bai. Eta, hau izan zen ura agentzia delako izan bat, eta total ikusi izan, naiz eta toki batzutan baiara horian zehazki egin diran, kontrol pila bat, lan pila bat, berdin segitzen du. Ez bana baritzen. Egin da, esportu guzti hori. Eta orduan gauzak horrela ikusita, proposatu genuen landare inbaditzaile honen aurkako esfortzuak nun kontzentratu edo, ez? Eta orduan jarri genitu lehentasun batzuk, eta adibidez hor lehentasun handieneko tarteak gorriz agertzen direnak, batez datoz garaxes eta relako natura gune gabestuekin, eta gero aldiz lehentasun bajueneko tarte bezala markatu genitu adibidez Deba ibaia nagusia, porque dago eta gainera horrelako ibaietako eta inbaditzaileek daukatena da uretara erortzen badira haziak, espezionen kasuan, espezionek ez du hazirik botatzen, gure lurraldean. Baina, zentimetroko zati txiki batekin ere nahikoa da landare berria sortzeko. Orduan, uretara erortzen bada, urak eramaten badu, horpean sortuko da. Orduan, proposatzen genuna, hasi goitik kanbera, garrebitzen, eta oraindikan dentsitate txikiak dauden tokietan. Eta jazta, onaino nire aurkezpena, gero izango dugu tartea. Bost minutu boliateke, pixka batek alderak edo zalantzak edo egiteko, nortutegiari eduko benioke. Edo zeinek, Bukaeran galderako. Hola? Bukaeran galderako. Zara orain ez despistatzeko igual. Hain horako botatzea.
bada. Hau falopio noiztik handabelaren bueltaka? Noiztik, uste dut, 88an izartzea kidegoan infektatu zen, ez? Lehentxeo. Eta arazo izan zen, ez zala identifikatzen hasiera. Hori da ez zen, hau lehen identifikatu zuen, Carlosek, azegin horazak, eta kostazitzen jo. Carlosek izan da, ez dakit. Guia berde hori ibilizu inoiz. Identifikazio, hori erabiltzen du, hemendi Madrid bitarteko botaniko gehiena pasau hori eskutatik. Carlosek eta Iñaki ez zuen identifikatzen ze Kristo zen. Eta... baina lehentxo esango nuke, esango nuke, baina bai, hasieran inorritzak izan, eta gero izan zen bapatian, eta gero, claro, errekabakotzak egiten du bere historia. Nik egitu esatzen un orduan urolakoa, eta urola izan zen, Nuarbeko tegitik nintzanean, urak eraman zianean, zestoa, Zumaiak, Etaria, Zarao, nintzanean, claro, ibai, ez da beste, ibai batetik, bestetik, eta horra horiek gintzianean, eskolera gintzian, eta belarra zila hortako zuen, eta ertentzan hori landare ostozabal bat azaldu zen, zehote dan, eta 4-5 urtetan ja dana zen 3 metroko zabal. Eta dana esan edo, gugu bilinean antzelen beha gaipatu duna gugu, bueno, beha gaipatu dut zozen ebezo, baina Lasaotik abitu eta Loiola pasabarteo bakarra zeo, landare bat zeo. Baina hartzazun puntatik punta, dana zen kontinu bat, ez zen bukatzen, eskolera guatzen, orduan, guain falta montatzeko orduan gara, eskila baina guain kultuzea eta aldian abaitzen da. Eta atxerako handizetan. Baina, intzak oso urte gutxitan, eman zitzaizkio, zu behin eraldatza esunean medioa, eta uste baizu arrotuta, eta eskolera bat egin da, eta garrenua, ibai ertza, eta uste baizu, pendiza uste baizu gorri, sartzezazu, zerretu. Eta dana da, hasirik gabe, hasia botatzen du, baina ez da bidera gabea, ez da, antzua da, honena. Eta gaina dana da kloi bat, landaren bat da kronikoa, bea da, eta zabaltzen da propagaloetatik, baina ibai ertza, temperatura honekin, dana hankasgora utzita gehiora, juntzan korrika, baina korrika da, juntzan korrika. Barkatu, orduan loratxo txiki hori... Loratxo txuri hori, ez du hazi botatzen. Bilina izpiloak. Tempora apurtzen eta apurtzen. Baina honena, falopiarena, Bai, niretzat hori txarrena da. Bueno, hori da, bai. Dintan hartzen dut, ez dute laga hemengoei. Bai, bueno, hasia ez dut, dana da sustraiti. Baina sustraia da, lur gozua bat imadaka. Errez. Boibile gidean bai garen, nanko ez da debizu, lumea, bibar baso bertian jantzen, astigarraga eta hernanik horta. Retroakin inbertzan bajatu zen, ibai ertz guztia, baina bi pare bat hektaretan jetxi zen 2 metro kota. Lurra zonetik 2 metroa ura sartu zen, uholdeetan da, martuten gainezkein berriak, indezan ergobia, eta 2 metro jetxi zen. Erretiatu zen, eta udaberrian, hasi zen, ping azaltzen, eta hilabete batzutan, berde gara. Bide gorrian. Bueno, bai, bueno. A ber, hau da... Aldiz ikusi naban 2002an. 2002an. Etzako da korrena. Egun okarrena da, etzako. Eta horrek gehitu behar zaio lur movimentuak ematen dianean. Hori da baldin badago, jata menditu historian bat saltzen zaizu. Larogei garren hamarka bukaeran, detektatu hau zeote da eta zebe aztetikan. Ondoren, ikusi dugu, nola jundan saltoka ibai ertzetan da bat. Eta egon da momentu bat, ibai ertzetan bakarrik zegoenekoa. Ibai ertzetan bakarrikan. Eta geroztikan, lur movimentuakin, karo, hemen lur vegetalan bila bakigu, jendea nola biltzen, rotonda bat egiten duzu, ibai ertzada kasu, eta iria zabalen rotonda bat egiten. Eta hango obra enkargatu esan jode babeizkia, 5 kamioika lur jode bat, eta bilatuko kontaktua horian zein dabilen berago Tolosan lan bat egite, eta betiko bai, karriko izkiat zen batean, lur goxua den pinpun. Karri, landariak jarri, eta hortensiak, eta danak jarri, eta ruz, dana berde, tapatuta. Arantzadi elkarteak, ez dakit, Zorragan aurrian dauka, rotonda bat. Rotonda hor oitxe gertatu zen, intzak. Eta egite zuen, landu egite zuen, parterrea jarri, parterrea ondo zaitu, berdintza, erte egite zen, atxurtu da, berri etorri zen. Guain egin dituzte, parterreak eta lore danak fuera, lurra gota, ez da egite, eta jarri behar, imposible, imposible borrokan egin. Sustraia
Bai, metroak, bai. Edo ze... Ez duzu aipatu kortaderia, ez da arriskugarria edo zen mailatan kokatuko zenuke edo... Kortaderia berez dago arriskuntsuenetako maila horretan A kategorian, baina ibar basoetan ez da hainbeste ikusten, ze behar ditu, behar du eguzkia, beste dazkabez, beste bat batzu. Eta aurkitu ez dugu, ibai ertzetan eta relakoetan, baina nik jarri ditudanak izatera gehiago. Nik bukatzeko esan duzu ur agentziakin dezuela lan bat. Bai. Komenigarria esan duzan, estoy impacto ambientalak egiten dianean, erreka bazterretikan, landaren baitzaio horre dauzen lekutikan lurra mugitzen danean, hori tratatu behar da lur hori kontaminante bezala. Gaur egun, hemen mendaro bainago ateazien lurrak pilatuta doz. Eta eose tuberia sartzen danean, ondarra zela bota behar dan tubua babesteko erabiltzen da lur hori handikan. Tuberia sartzen den lekuan, agoti hartzen gau. Neurriek hartu behar dira, legeak egin behar dira, Hori jorik. A ver, azteko berriro. Komeni da, definizioa pixka kontzeptua ondo hartzea. Aipatu du leire, baina jendeak ego entzute dituzu eta ustez neiko aditua jakina da jende batek erabiltzeu, hor dugu jakin behar dugu. Legera sartu horretik jakin behar dugu zertaz eginak. Ez? Definizioa. Bat, exotikoa, kanpokoa. Hemengoak ez du balio. Zelaia sasiz betetzen zazu eta inbadeitu izu, baina hori ez da inbaditzen, hori mengo da. Onte zail bat, ertetzen zazu, ezintzea pasa, gainetik urratu eta hau, inbasora, ez da inbasora. Otia, beti egon da, eta orduan intzazu, ego ganauak ingarbitu, edo landatu, intzazu, baina landaren libertako da, inbasora ezin du izan, kontu ez da ez da, ezin du izan. Homer, otea, inbaditzailea da, estatu batuetan. Claro, han bertan etzeon, eta bain batean azaldu zailo, landare bat, horia eta ososea, sastadak emateizkiena, pasa ezin duena, eta eskaldan izatu, hause, allí bai, inbazio bat, allí bai, guk ez. Kanpoko izen berdu. Ez du balio gustukoa ez dezun gauza guztia, ez. Izen berdu kanpokoa. Bi, gizakiaren eraginez, ze landareak eta animaliak eta espezie goroak, denboakin dituen migratu. Australian falta ugaztunak Europan dago gutxi gorara homogeneidade bat, iparraian erabatekoak, egoalde beste erabatekoak, eta migrazioak naturalki ere ematen dira. Eta maen izan duia mendetan, milurtekotan, glaziazioaren ondoren, espeziak ere egokitu, moldatu, enteia. Ez gauz ordezai, hain gaizaten guk, edo zuzenean, edo gure eraginez, indakua. Zu leku bat degradatzen bat, zeuta ez dakize, errasten desun beste espezie bat etortzia. Horrek ere balio du. Horiek ere inbadintzaileak izan ditezke. Ez da zuzuk eskutik ekarri behar propio. Zuk jartzen behituzu baldintza batzuk. Saltu itezen, zu ere horta zeizea. Eta asunto disparatu da, mundu guztia batetik biztea mugitzen da bilenean, eta guain, lehen pixkana ibai gora, barra batetik bestea saltatzen zuten espezie horiek agako bat dian da hori guain juteia business class, edo transatlantikoan, edo paketeria bat dian, eta bakizuen paketea eta movimientua eta barkua, eta hori da nahi da bueltaka, nahi zeizkioa saltzen, eta hori niko berria da, nik espentza maila hortan da. Gero, bertaratu eta berek hauz ugaltzekoa, exotiko izatea ez da nikoa, kanpoko izatea ez da nikoa. Berez, gai izen berdu zikula etxi, eta ugaltzeko gauza izen berdu. Etxian da kasuen, jo kese, geranilluak, balkoikoak dira, kanpokoak eta exotikoak, baina horiek ez dira ugaritzen. Horiek, nahiko lanak egiten ditugu, mantentzen bizirik gure ura eta horiek gehatzen basea, potitu. Horiek ez dira, arazo ez dira horiek, eta hori betzela beste hain bat. Neritzakoak, oen bat animali eta bat, ez du arazo ematen. Zaitz espaizu, espaitutzu lantatzen, galdu iteia. Ez dezagun, oen dara gutxi referente den bat, jardun da bideo bat bota du, hartua ez da inbaditzen, nondik kanpokoa da, noski, eta baina landatzen baizu, eta asko landatzea da, ugari ditea, baina geho, bere kabuz ez du segitzen. Biltzezu, eta desagertutea, urtero landatu berezu, ez dela jai dao, erein berdezu eta ez dela jai dao. Orduan, exotikoa izen da, espada ugaritzeko gai, ezin du izan inbaditzen. Eke bazken
bertako espezien leku edo funtzioa ordezkatu edo habitata, osea, kalte ambiental bat eragitatu. Eta kanpokoa da, ugaritzen da, baina gutxi eta ez du, hori ez. Benetan, aldaketa bat eragiten duena, espezie bati, edo habitat bati. Eta beko hori jarri dut, hori da, Eibarren autopista pareko zerri, ez? Autopista hori nintzen, irurogeita hamairuan nintzen inauguratu. Eta nik nintzen justu, orduan txemantziaten irurogeita handi lau bostu urtea, Universidad Laboralian bekak egin mutiko banitzen nintzen. Eta deigarri aite zitzaidan, tardut hori da ipurua konkurba dago, zaudetik, hau da arkoak izartzeziala, laboralan parik, Eta deigarri aite zitzaidan tardut hori. Esponda hori, utzi zuen gorri, garai hartan, irurogeita hamairuan, impacto ambiental eta restaurazio ambiental eta gauza horiezia ez da izantzia. Gorri utzi zuen, baina natura bereka guzta, eta urte gutxitan, guzti nun, geota hartu da, hotxe, saltza, altza batzuk, urkiak, astigarra, platanuza da, itxekoa elgeta bideko azitik etorritakoak, baina hori izkuntzat tapatzen da kristo baso behintzat. Gero autobistakoak, noiz egin izan duen, bostu, arriskoagatik, baina berriro etortzea. Hori, horrela zan orduan, ia leku guztietan. Eta egia esaten hori, patxilda 2 urtetako kontraria, hau ez da giroizkoa. Hori gaur egon, bai, regenerazioa horako lekutan ematen da, baina zuk errepideraz bat, ez baizu hidrosimbrak kieroiten, beteko nazuen, pampas, bootlegias, gero, Eibarko variantin duen beste aldian, han edo gainean zaude edo sozi dezu, eta baldintzak aldatu india, eta aldatu ja gure ezagun, eta mar, urteko kontuak aldatu da zer eta jarritzen aldatzen. Baina, panorama hori ja, pasazago, regenerazioa noski ematen da, baina, legea. Inbasoran da kontua, nahiko berria da, nahiko berria. Hau da, natura konservatzeko legea. Urtia fijatu, 94 da. Invasore, invaditzaile da, 0. Ez du ezer jartzen, baina, zehon, artikulu bat, esatzen zuen, jaurlaritzak, kontrol planak eratu ahal izango ditu, natura ekosistematan desorrekagarriak sortzen dituzten fauna edo flora eta historiako azken urtean sartu jena. Alegia, kontzeptua ja hortzen. 94 hori bat zegoen. Ez du esaten, ze almen daukan terretan sartzeko, espropiatzeko, eta herriko beziteko, baina, nahi izan ezkio, dirua izan balu, plan hori egin zitzaien. Inbaditzaile hitza ez da zaren, hori gerostik dugu. Segitzen dugu. Estatuko lege dago, hau da, lege orokorra, oinarrizkoa. Jaurlaritzak. Euskadekin dezake garatu horren garapeneko edo are ingurritzago den beste arau bat alkaitzen, beste lege da, parlamentu. Eta hor ja, aipatzeu, se crea el catálogo español de especies invasoras, aipatzeu, taka, se incluyen, nirrita ez dezak, que kolorian euskal, eskimarra. Esate, se incluirán, cuando exista todas aquellas especies, cuando haya información técnica, se incluirán todas aquellas especies que cumplan. Eta hau da, nire konstiente zian zegarri zuen. Esate, espezie batek baldintza batzuk betetzen baitu, alegia kanpokoa da eta eraldatzen du medioa eta bar, todas aquellas se incluirán en el catálogo. Katalogoa ez da hautazkoa, baizik eta da beharrezkoa. Ordu, komitea, komite zientifiko batek, erabakitzen batek, espezie honek eragiten du eta kanpokoa da eta gobernuak sartu behar du katalogoa. Hori da, 2006an, 2006an. Bueno, zenbat ere horren horretzen da? Zer? Katalogo hori? Ez du datarik. Hori, badari galdetu, ez du datarik. Espeziak banan sartzekoa. Deklarazioan ertentzan zerrenda bat, eta gerostikan komiteak beste hori tasatuta da, eskari bat bialtzen baino zesika, universitate bat, talde bat, aztertzen du, eta erabakitzen badu, hori berritzen da zeigabe. Eta arazoen behar berritzekoan, ekoalitusarena da famosuena, arek sortu duen bronka eta bat. Zeharkasiakin ez dira usartu lehenu handik, no bai a ser, baina da estatutua, gu oso zeroso goea gure kompetentziakin, baina ja, oinarrizko da lege batek emate zigun aukera, eskua sartzeko Euskal Herrian, ez da nor hori sortu. Hori da, egituzaren 2007, legea. La inclusión en el catálogo zesan nahi du, prohibición genérica de posesión, transporte, tráfico eta, alegia, deklaratzen bada bat, ezin dezu euki. Ezin dezu euki, eraman, erosi, saldu, ezin dezu. Hori da generiko. Eta gero ja, zer dugu.
Eta gero azkenei, eta hau da, lehen esaten dizuena. Las comunidades autónomas estudian, bueno, estrategias de carácter orientativo, hori gutxi bada, baina hau. Comunidades autónomas en el ámbito de competencias y en su ámbito territorial podrán, alegia, hautazkoa, nahi baizue, hau da Espainiak izaten hor, bai, erkidegoa, nahi baizue, establecer catálogos exóticos determinando prohibiciones y actuaciones suplementarias. Alegia, oinarrizko legeak hori izaten. Eta gero, bakoitza bere erkidegoa nahi badu hori zorrotzako jarri, gogorrago jarri, propio egin, espetxek sartu, baldintza, bueno, hori zuen esku, baina da oinarrizkoa, eta horrek ematen izu marko legala baina. Legal babeste zaitu hori egiteko. Jaurlaritzak nahi izan barren hemen, jaurlaritzak egin zuen, jaurlaritzak nahi, Euskal Herriak, erkidego autonomia, nahi izan balu, behin, laroita malabez, osea, 2007 euskal, intzetzaken bere katalogo zorrotzen. Intzetzaken. Gorungoa. Dekretua. Eta da, Espainiak, Madriko gobernuak, ja bere kataloga datzen. Gauzazten ditu, gauzak egin nola egin tekenda bat, eta alzatzen dira la lista. La lista hori da, lista nazional. Orduan, pitzilioz lista hori, horrek balio du, estatu osorako. Eta gero esaten du, esan dena. Eta gero nahi bazue zuen etxian, sartu espetxe gehiago, sartu nahi beste, eta sartu burrutzeko. O sea, no se puede tener, ni se puede mirar. A ver, da adibide tonto bajatzatik, Bai, baina hori zuenian. Bueno, ez darte, Euskal Herria, ez dugu ez darte. Eta hau, pixka bat ikusi izango. Hau da, katalogo hori, 2008koa, 10 urte estatuak ja zeula bere oinarrizko katalogo bat, berez komplikatua. Porque pentsatu behar duzu espeziazko klimaren arabera izan litezkela indiabiak, osea ezin dute aurrera egin, edo arrazo gutxi dute, edo oso ondo atoz, ez dut problemak sortzen, bueno ez, eta hori ez da gauza beha Mediterraneoko, Tarifako zea, edo Pirineoko punta, edo da, bueno, orduan, karo, eta gero daude Kanarios eta Baleares, orduan, zuk ezin dezu katalogo bat egin, lurralde osorako leku batien arrazoa konpontzen dezula, bestean sortu iten dezu, porque erabiltzen normal erabiltzen espezie bat, indezu zehan zartu. Orduan, katalogo horrek berizten du, Kanaria, kasi, parte zerrendako asko dira, hau inbaditzaile da, baina bakarrik Kanarietako. Eta bakarren bat ere badau, Balearetarako. Baina beste dara, peninsulan, ez du berizten. Eta peninsulan bakizue daukago, eskualde biogeografiko diferentea, daukago Mediterraneoa, daukago Atlantiarra, daukago goimenditakoa, eta horiek danantzako gauza, danantzako balio dugula, hau oso motzak jatzen. Eta honen virtual idea da, hori, garratu behar dula, erkidego bakoitzak, bere eremuan, a la carta, esaten. Guntzak dugu dugu, hartu oinarrizko hori. Orduan, oinarrizko bete beharreko hori zein da, bueno, biztan batik akuzkizuet batzuk, bidea bat ditu. Akaze de Armata, hau da mimosa. Bueno, mimosa, estatu osoan ezin da, ez eduki, ez saldu, ez eraman, ez ekarri, ez... Mimosa. Kontrasan nahi hori, zentzuetako askoek ikusi hori jode bat ze polita, otzailan hori nola jatzen desa polita, eta egia esan, nik Gipuzkoan ez ezautzen, arazoi. Puntualki ikusi, mimosa bat eroi dan lekutan, sustraitatik garatu dela horako korrotxo bat, baina hori ez da arazoa. Garo, Bizkaian da jute batzaten, Bizkaian ja bai ikusitu dela, tempoa da ikusi nula hor, Bizkaitarako tempoa, el gallo inguru hortan da horko mendietan, pinu artean dao, neiko, eta naiz gehiagik begiratzen ikusi, eta gehiagik ikuste. Ez da egite izentzaten, Galizian dira, aurteko duen izan gira Portugalen, eta Portugalen ikusti dituzu, baina bidertzetan eta pinutei barrutan da bali ikusti dituzu masa osoa, ez arbol horiak baina eta txalia, zurtonia eta, baina ikustea azalera potentea. Eta badi hori, han, arrazoa da. Nik nioke, izan gehiagik emango, horrengoz, ikustez dut mintatzen arrazoa, ez gehiagik itxutu horrekin, baina jaki, mimosa, eta horregatik, adibidez, danea zan dutez. Inbertsioen ez da bizu ezin da, nola ez da bat ez da. Dokumentazio eman, auto bat ahi barkatu eta kendu zuen da. Oan digan nengoa bate bat, saltzen dula fijo, bestia. Alion duzu altiziko, hori zerrenda da, hau ezin da euki. Eta hau ere da espezie bat, oain dela, ni mundikotan, jardin bakarren batean arbol ondi batzuk eta ikusita bat, da, bueno, eta baina hori hasi da, korrik hasi da. Ikustez, geotan leku gehiotan. Hau da, hasita digora da un poligono hortan, hortzen den ondi batzuk, moztu zuten, ikustez, arkasia balitzen zela, ateitu eundaka, sustrai, moztezunien platano bat, platanoak
surtoia gertatzen du denboretik, automatik. Honek, akasia bezala, iteu sustain sistema osotik gertatzen da ehundaka. Eta da, geho, nahiko komplikatuak entzen. Bueno, baina bezin da euki. Gertatzen jardinetan da lehen zeuden agiria batzuk zabaltzen, nazional batean asko ikustea, seguruzko trenbidearen notutan egiten zen gehiago. En fin, arazoa dezen dugu. Bueno, arrafe zelitifera, bakarra batzuk, Zumainan aurkitu dugu bat beste, eta bai, horako, ez da arazoa, baina listatan jakiteko, ikusten bat eta Azola, nik ezaute bakarrik kasu bat, igeldoko puntzu batean. Hau da, zara bat, flotatzen duen iratze bat, garo bat, eta hori egiten duena da, estankeat tapatu. Tapatu da estanio, osea, mustra bat ikutsiko zu eta geho fun estaltzen du. Estaltzen du hau, edo estaltzen du, imaginatu aixola osoa, osea, presa osoa, esaten da. Presa moitzen da, bitartian da, kostako zailo sartzen, baina hau leku bat duen sekuleko arrazoak eta kentzekeo da oso zaila. Hori listan dago, esaten, bueno, nik igeldoko kasua eta guak kendu, ura ezkendu, gatza, bueno, txikia zalago, inezak izu, aixola zinte. Bakariz, alebifolia, hau ez egune, osea, zeratan, itxasertzeko, itxasadabetan da, estuariotan da, sekulako arazo izen da, eta hau da, fuertenetako bat astintzen ibilian egua, eta Gipuzkoa aldean, ia dago dominatuta. Eskurtzeko aldea dintzen urtain bai, ia kendu zen, baina gehoan ez jarraitu izanagatik, oain da euskate berriro arazoatik, eta ibain zian, ehundaka hektaria zian. Gipuzkoa gainentzekotan izango ya 100 bat hektaria guztia ez gutxina. Osea, Zarautzen, Orion eta Txingoldik egin. Eta hau asko rotoratu da. Jarraitzen dugu, baina hau da erakusteko goko bat, gauza asko indiana, gero erakuntzeko izue. Botella Davidi, nire esatuna, haure listan da, hau zindarekin. Eta hau da, arrotutako jozen lur, eskombro, taller, sastar, asaltzen da barra. Maiz, karpogortuz eduliz, Tinte de León, Uña de León. Mediterraneoan sekulako arazoa da. Osea, Menorkan dakit, milioik erdiko proiektu bat garatu zutela ateatzen da bat. Gure kostaldean, berezik guztaldean, osea, orgoen zezeiotan oso tipiko da, hau sustaintzen da ez batean, da gero honek egiten dut tapizatu. Ibera estalite, kalore oso bidetu, horia bate, bestiako lila, bueno, oso polita da. Eta hemen egia esan ez dakitiki zabaltzen, osea, etariak arrotoia. Eta duna batzutan egon dian foko txiki batzuk enduta, fokoak txiki horiek kendu gutxera kontrolatu dira. Ez du arazo aparte gure baten, baina Galizian bai, hau aurtengo da, esaten zuen Portugalez. Da, alfombra bat itxasaino sartzen dana. Eta Portugalgo inparra dauka gure klima bera. Askotan esaten zuen, Mediterraneoan, Menorkan, bale, Menorkan, bero horrekin, dale horrekin, bai. Baina eske, Porto pare hortako klima nengoa da, erbila egiten du, freskura egiten du, lehortan. Eta da, fijatzen mazka, baina guaia da, ez dakizu nola du. Jakiteko da, dauzkagu batzuk, kontrolatuta. Esauna, estirudi aurre egiten dura, bueno, igual kendu berkoriak, baina, bueno, atento. Bueno, honek presentazio biztu behar. Jakin ezazuen live bass, lortu deu, kanta, bueno, Atlantiara batzuk osoan, honen kontrako proiektu batekoa, eta gu, zatitxo bat ditu dut, ikusi den noen jatzen gara, 5 urtetan, eta arrankatuko deu laiztera. Zer teknika da dira? Zer teknika da dira zertzeko? Teknika da, aretik, osea, hasi Lisboatik eta La Rochela bitarte. Teknika, nola kendu da? Kendu arranka? Zeleku, osea, bueno, gehitzen godu bizko teknikaz da jesu. Hau, eikorreak jasipez, hau da jasinto, uretako jasintua. Bombero nien dagoeneko hori ikustez hori txalupa da. Txalupa dala, ikusiko espazen dutake, pentsatuko zen dut zerbera soro batean. Soro batean, ez dakit. Arbitan, bueno, hori da, Guadiana ibaia, zer, Badajoz. Guadiana ibaikoa da, ez sinisteko da. Hor gastatu ya, Galizetan, 20 milioi inguru gastatu dituzte, eta alperrik esatiak etxu izangoa, baina rentroak, milaka temporero, eskuz, txalupas, ontziz, geho, sekulako lana hori dana kudeatzen, osea, eundaka eta, ez da, igual mila gaizikoa, tona, bai milaka gaizikoa, tona material, biomasa, hortik atea, zitezu askatu ezo eguta. Orduan, kompostatzeko lehenengo lehortu, geho txikitu, geho ez da izan, sekulakoa, baina erz batian gatzen bazazu ez, osea, ezin dezu kilometroak ezin dituzu kontrolatu. Barrera jarri, hau egin,
Horreidea, baina ikustezu. Eta inventatu dituzte, ontzi berezi batzu, rodillo eta zintzin batekin kargatzen guen, eta gero kamioiak ez da handian zintakin eramaten, etengabe, arrobi bat egitean bezala, horlako inventu egiten dituzte, baina hori da, larrepera. Eta horren gure bentaja esan, hemengo izotza eta hemengo zekin badide oso gaizki moldatzea bat da. Eta nire letu nuen, zako parke batean, Ovidoko parke batean, aukitu zuten. Hortengo dudan, Hernaniko parkea. Herri barruan, azaldu. Listillo batek ekarri du, hori ez da egan etorri, hori bate batek ekarri da jarri du, jarri batean, parke bat juntaken ditezu, baina hau ez dela, nik uste arrazoi izan ditu, gure ibaitan movimentuan da freskoan egin, ezin gudu, baina, biluzteko. Hau, farrokia. Ibaitzaila, esan ditu, hausi. Barrera bat, eta puntatik punta dan hartzen duna, azpilan ez dago ezer da, beste danak kendu ditu, eta eraldatu du, ez altzari, ez dago eta ezin du etorri. Osa, esan edo, hor azpira eroitzen den hasia, fuera. Hau da deba. Hau da deba goirla, deba eta sarda kapofula, baina gorrozu da bitin da, horrekio entzen dugu. Dutbigia grandiflora, hau ikus garria, hau hor esaltu zuen, Magedo hor zuzean, bueno, han hori ikustea, baina 50 bat hektareko putzu bat zatea, hori ikustea. Hau sartu da, eta dan hartu. Eta ez da egitezen egin kentzeko. Hau txingodin dago. Txingodiko, plaiondiko putzuan azaldu da. Eta eskuz urtero más o menos kentzezu, baina barri bat hor. Ezin dezu erabat sustrai guztia datea. Sartu ditzen badeadorak egin, urietan, urgendutan. Eta haure ez genuen esaltzen hori artean, bideofilio. Ez genuen esaltzen, azaldu da aiako harriako zabat putzu batean, eta gero golfian, ondarroiko golf ondoko etxe baten putzuan esaldu. Sukulenta bezala da? Sukulenta bezala da? Ez. Hau da menea, baina hori egiteko estali da, ura asabat tapatzeu erabat. Sekula horren azpiko, argik ez da sartzen, fotosintesia deteten du azpikoa, iluntasuna, fuera. Eta hau oso zatxia, hau erabiltzen da, du zuaizka tipokoa du, baina txikia, hau erabiltzea korefilia. Korefilia da tipikoa, orduan pezera, arrai tropikaliantzako da, kasen pezera botatzen baizu behar zen ekutan, kasu garrizkoa. Eta nik alitu nire ondarroiko golfeko dio, eta, hagi pezera eta. Eta, horako estanke batean da bitartean, arreza da, baina saiako horre hori handila da. Eta gua ez da induzeko, da tapatu. Euskia sartu esten da eukian, da, ez da egin. Hau bat izu zer da. Barrabasare bai, barrabasare dago, hor sartua, kanpokoa da, eragina dula, baratza da baino zer badaki eragina. Eta hori, hau barrabasare. Eta, opuntia, ezea, barrabasare Kainaberan ez, kainaberak egin manditzak ez dakit, paremente edo, baina ez da mengoa, eta eragina du, hemen, mediterranoteko, kainabera da, bambua eta bezala Asia ekiatu. Eta esan aspaldi, eta oso erabiledia da, oso zabaldu da, eta ranbeletan daude, erreka esak, eta dana kainabera betita da. Baina enbraditzaia da, eta gainerako espezie guzti egite ditu, ez da Eta gero, espartina, hau, espolietakoa, bi espartina gota daude, eta eskantia, hau jardinerien erabiltzen da, kistotan da zein ikusi izuela ez. Haure, eroitzen bada lurrea eta korrika ez. Eta hori mentxe berian da, badaude. Hau edia, estatuko zerrendan datosena, estatu guztirako. Gio guri dagokigu, gehiago sartzea, leirek aipatu dituen ibaitzeko zerrendako je, bambua ez da, bambua leku batzutan, kategoria C, baina sartzen bazazu lumea zekian, eta egiten du, kainabera normala bezala, eta hor ja besteik ez da sartzen horrek, eragin potentea du. Pardon, estatuak bere lanak gaizki badari intzitu. Eta azkenean, guk dekretua, garatu gentzaken, oinarrizkoa, baina ez da garatu. Halako batean, parlamentuak, baintala urte bete, hartzea du legea. Legea da, dekretua baino potentea, legea, gure lege propio. Eta hilduna izen da, estatu horren legea egokitu. Estatu horren legea ezan, 2006. Zazpikoa. 14 urte, berri zen du gure parlamentuak, oinarrizko lege hori euskaratzeko. Gurera egokitzeko. Legea, baina da legea. Da
Potentea da, baina horregatik da oso goiti dikoan. Ez ditzu ematen malgutasun handik gauza egiteko. Gaur ez esateu. Honela, kapitulo oso bat, espezie iberditzaileen entzako. Bakitzu aurreko honek esatezun da, jaurlaritza nahi badu, zehose egin, honek esateu bai, iberditzailean. Ez? Eta esaten duna da, Europako araudia ere, teoriko da lista, apenas da lista, porque Europa guztian Finlandiako eta Kretarako balioko duniz, bueno, en fin, ez? Hor dut, esaten duna da, Europa eta Espainikoaz gain, haiez gain, hau aplikatu litekela, eta aplikatuko. Osea, haiek, gehi, honek esaten dut, muy bien. Gero, joaren puntu ez esaten. Espainiak esaten zuen, landare bat betetzen badu baldintza batzuk, inbaditzailearen kondizioa betetzen baitu, sartuko da katalogoan, sartuko da. Gobernua gustatu, ala ez, baina zu, epaitek jun zintezke esana, haizu, zientzia erakunde egitenak, sartegue hau inbaditzailea da, honegatik, sartu berdezu nahi eta nahiz ez, porque no es el momento, eta epaileak esan dezake, bai, betetzitu baldintzaz, beraz, sartu. Gustatu, ala ez, arrazoak eragin, ala ez, arrazo egarra. Euskal Herrikoak izaten duna, da diskrezionala da, betezorretik, alegia, gobernua, katalogoan sartu ahalko dira, ahal izango dira, kalte egarria dian, ulertza zuen. Osea, bat izan diteke inbasoraren kondizioa bete, baina katalogoaren titularak esan, bueno, urgo batian pentsatu dira. Ezin diozu, derrego hartu, zentzu beta. Nola egin gauzatea, edukitzia, landatzia, askatzia, eta esateu, bizik, edo ondakina, edo propagaduak, osea, hasiak eta danak. Osea, ezin dira, esenki, eraman, ekarri, en fin, nahiko restriktiboa da. Gero esaten du, bai, sartzeakin, euskal katalogoa egiten danean, espezio bat sartzeakin batea, sartzeakin batea, kontrol eta jarraipen planetu. Osea, ez da sartu, eta bai eta, bueno, sartuko da bere plan gintza batekin. Eta han izango du, urtero behiratuko da zerie daukan, eta harrapatzen dena baten bat, urte hortan, ez da egin, aginalduak edo zen, edo dena eratu. Bueno, plan bat, hori nola eraman da. Hori izaten du, euskal legea. Eta ondo politena. Planek eskatutako neurriek, edo kasu horien arabera kautela saltatuko ez dute, ez dute kalteordainetarago eskubideik emango, alegia. Zukote zea emango, nire aipatu izuna terokaria, zuaitz ondi hori, ez? Txakondo formak hori. Horiek etorri zian, hori daude, betxe, berak hasita, altzolako txaleto bat bada usuan parian bestaldian, justu erreka pasatzen egotan, diarroa hundi batzuk, errapide gaini hartzen hori ere izen zan, misterioa ze arrolote da, eta kostazitako jaitea zertzan. Terokaria hori da, aize polita, aize, eta dute batzuta, trenbidea joten basate, trenbidea da leku bat, non vegetazio bezala. Eta noiz beka etortzea bagoia eta botatzen du glifosatoa, erratzen du garbi horitzeko. Baina arratatzen bezu, hori pasa horretik eta bat, kontuetoko zeate, zer da, botatzen du, milaka hasi botatzen du, eta trenbidea leku libre batian, harri artean, ertetzen dira sintoka ertetzen dira, sintoka. Eta gero hortik anteo abitartean, leku batzutan dago, baina jada gara arbolak orduan, tanio, arbolak dira. Zu imaginatuko gori pentsatu genuen, eta itzen genuen udalaki,